joan den urtean, martxoan hain zuzen, Donostian elkartu zen foro soziala eta bertan preso eta ieslari eta deportatu zeuden pertsonen gaia izan genduen aztergai, gaita zehazki orduan presoen gaia aztertu genuen. Ondoren urtean zehar ere hainbat aurrepauso ere eman dira gai honen inguruan, zehazki azpimarratu nahiko genituzke gaixo dauden presoen inguruan bai Eusko Legebiltzarrean eta baita Nafarroako parlamentuan eman diren adostasunak, bai eta espetxe politikaren transferentzien ingurukoan ere. Hau horrela izan da, aurtengoan, gaurkoan, ieslari eta deportatuta dauden pertsonen egoera aztertu nahiko genuke, gai honen inguruan sakondu nahiko genuke. Horretarako, gaur eta biharko egunerako programa bat antolatu dugu. Programa honen arabera gaur ieslari eta deportatu eta preso dauden pertsonen gizarteratzea izango dugu aztergai. Horretarako ponente bat ekarri dugu, hain zuzen ere Irlanda, Ipar Irlandako preso ohi batek hartuko du hitza eta gero, bueno, berak bere esperientzia konpartitu ondoren, hainbat galdera eta mailinguru bat izango dugu. Eta biharko egunez, bi mailinguru izango ditugu eta bietan euskal pertsona deportatu eta ieslarien egoera aztertu eta gogoeta egingo dugu hauen gizarteratzearen inguruan nolako adostasunak eman beharko diren edo ze urrats eman beharko diren helburu hau gauzatu ahal izateko. Gogora ekarri nahiko genuke foro sozialaren helburuak bereziki iru direla, euskal gatazkak izan dituen biktima guztien erreparazioa, etaren armagabetzea eta orain desmobilizazioa, baina bi helburu hobekin batera gure helburua ere bada preso, ieslari eta deportatuen gizarteratzea. Eta honen inguruan egongo gera hitz egiten astebukara honetan. Gai honen inguruan esan guk baikor baloratzen degula frantses ministerioak biktimekin biltzeko azaldu duen borondatea eta bilera hori ere egia da, bueno, gai guztietan bezala erakunde publikoei dagokie politika horiek aurrera eramatea, baina ondo dago baita ere horiek erabaki ahal izateko, entzutea baita ere, kasu honetan biktima beraiek. Baita ere positiboki baloratzen dugu biktima beraiek ere ados egotea frantses ministerioak hartu duen erabakiarekin, hau da 17 preso Euskal Herrira gerturatze horrekin, beraz gure balorazioa, nola ez, baikorra da, positiboa da.